Gaur, Andoainen elkartu gara, Beterreguntza eskualdeko Zilarritako alkateak lankidetza hitzarmena baten berri emateko. Hemen gaude, Astigarragako alkate Zorion Etxezarraga, Errakiko alkate Luis Intxauspe, Lasarte Oriako Jesus Zaballos, Urnietako Mikel Pagola, Usurbiliko Xarier Arregi, eta ni Ana Carrere Andoaingo alkatea. Gure eskualdea Gipuzkoako bakarra da garapen agentziarik ez duena. Bide horretan lanean ari gara, baina horren bitartean 6 udalok hitzarmen bat sinatu berri dugu gure arteko elkarlana hobetzeko. Hitzarmen honi esker, tokiko garapena, sustapen ekonomikoa eta enpleguarekin lotutako programak eta politikak, orain arte udal bakoitzak gure kasa egiten genituenak, modu bateratuan eta koordinatuan jarriko ditugu martxan. Hitzarmen hau pauso garrantzitsua da. Arlo sozioekonomikoan 6 udalok egiten ditugun politikak eraginkorragoak izango direlako eta gure herritarrei eskainiko diegun zerbitzua osatuagoa eta hobea izango delako. Horrela, hemendik aurrera, enplegu planak, ekintzaileentzako eta enpresentzako zerbitzuak eta sektoreetako foroak elkarlanean 6 udalok jarriko ditugu abian. Antolakuntzari dagokionez, batzorde desberdinak eratuko ditugu. Batzorde kudeatzailea batetik eta koordinazio teknikoa eta administratiboa eramango dutenak bestetik. Batzorde kudeatzailea 12 ordezkari politikok osatuko dute eta udal bakoitzeko udal batzarrak izendatuko ditu 2 ordezkari. Udal bakoitzak, beraz, 2 ordezkari izango ditu batzorde horretan. Batzorde horrek eskualdeak tokiko garapenean eta sustapen ekonomikoan izango duen estrategia ezarriko dute. Finantziazioari dagokionez, hitzarmen honetatik sortzen diren planak eta programak 6 udalek urtero egingo ditugun ekarpenen bidez finantzatuko dira. Udal bakoitzaren ekarpena Gipuzkoako Foru Aldunditik jasotzen dugun foru funtsaren kopuruaren araberakoa izango da. 2017ko dugun aurrekontua 1.290.996 eurokoa izango da. 6 udalen artean jarriko dugun diru horrekin finantziatuko ditugu Beterreguntza eskualdean aurten tokiko garapena, sustapen ekonomikoa eta enplegu alorretako programak eta zerbitzuak. Hitzarmen honek 4 urteko indarraldia du, baina 6 udalek eskualdeko garapen agentzia edo beste mota bateko erakundea eratzea erabakitzen badugu, hitzarmen hau bertan behera utziko genuke eta martxan dazkagun programak, proiektuak eta zerbitzuak erakunde berri horrek bereganatuko